Hala abiatu dira goizean Bordelerantz, Baionako Etxepare lizeotik. Seaskako ikasle, irakasle eta gurasoek giza katea egin dute errektoretzaren eta giza eskubideen plazaren artean. Baxo eta brebeta euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko. Arratsaldeon eta ongi etorri gaurko iparraldearen norena saiora. Jurre Bidegain lankidea Bordelen da, bihar erreportai berezi izango dugu Seaskaren mobilizazioaren gainean, baina aurretik asteburuak ekarritakoak kaletuko ditugu. Lurrama azoka jendetsu amaitu da, dantzaren transmisioare mintzaga izan dugu, eta Biarritzen lehen bestak ospatu dituzte. Has gaitezen! Biarritzera itzuli den Lurrama laborantza azokak ateak etxi ditu eta beste behin ere edizioa arrakastatsua izan da. 3 egunez 20.000 bisitari inguru jaso ditu biziren mendiaren alde lelopean iraganden azokaren 17. edizioak. Bilana baikorra eta mail guzitan. Lehen eta behin nik eganezake lortzea berriro olako masina potolo bat martxan jartzen eta uste dut utzi gabeko Lurrama bat berriz agertzen lortu dugula. Beraz hori alde batetik ni personalki oso konten naiz ditugu laguntzaile guzieri esker berriz Lurrama formatu hontan miarritzen irati aretoan egitea. Hori bat, eta gero besteen naz, bisitari kopuru aldetik, hemen den giro aldetik, eta eskaintzen dugun, eskaintza diferentek ukanduten arrakasta aldetik, alde hortaik ere, uste dut, bilan baikorra aterako dugun, bai. Zalantzari gabe itzordu garrantzitsua bilakatu da publikoarentzat, baina batez ere ekoizleentzat beren altxorrak landa eremutik hirira ekartzeko. Jendea kostaldean da, hiri gunetan da, eta ordeon erakusteko gure ofizioa. Dudai gabe, beti importanta da ezagutaraztea eta egiten direnak, eskualerien diren mozken guziak, eta dudai gabe, kintuake badila beti ezagutzea beharra. Laborantza iraunkorra defenditzen baitu, eta etorkizuneko sistema hau izanen baita, eta izan behar du. Jada erakusteko, Euskal Herrian diren laborantza ahlo guziak, eta salmenta ez da alakoa baratze gintzan, baina erakusteko badela berdekia ere gure laborantzan iparraldean. Ekoizleak beren produktuak saltzeaz gain pedagogia lana egiten ibiltzen dira publikoaren zalantzak argitu nahian. Egun guzia mintzo, jenderi esplikatzen, zer egiten dugun, jende aldu da galdera uniz ditu, eta da zinez, komunikazioan hitz. Azkenean Lurrama miarritzen egiten da, hiri batean eta hiritarran hitz egiten dira. Ordian, bai, importanta da hemen izaita ekoizleak eta haier esplikatzen nola lan egiten dugun. Aurre erakustea zer den lehenik azkuntza, nola azten den, baina heldueke anitzek ez dute ono baitez bada ezagutzen dena, diferentziak zertan diren, sormarka zendanko importantan den, ze garantitzu badin, eta ordean, beti importanta da, edo merkatu, edo ferietan, eta Lurrama alare ferri, eta importanta da eskolegiko egunetan. Lurrama zer da? Da mundu diferenten topatze gune bat, gu laborariek nahi dugu egiten duguna eta gure iduriko untsa egiten duguna jendeari erakutsi, baina jendeak ere behar du ikusi zer egiten dugun, eta bata bestia hazten gira, trukatzea aberastasun bat da, beraz, bai, hor bada giro errikoi bat, mundu diferenten elkartze bat da, eta jendea ongi da beste ekilan. Lurramak ere balioan ezarren nahi du laborarien ofizio askorentzat ez ezaguna dena. Dira jende batzu Euskal Herrian gutarik biziki hurbil bizi direnak eta ez dakitenak deus gure lanaz. Eta importanta da, ene ustez justa urrendako ikus dezaten zer den, ideia bat ukan ezaten ere gasna jaten dutelaik edo haragia jaten dutelaik zer den bizi delaik, nola den asuli bat, nola den ardi bat. Desberdintasuna ardi eta antz baten artian, ere, horako gauza txipiak, importanta da. Gero, nik atxe maiten dut pixkat argi-garri, hain urbil, ikustea jendea azkenean hain urrun, baina, badu bere importantziaz, eta hor hartzen zinez badera beharra. Lurramako protagonistak ere iparraldeko 20 sukaldari izan dira. Tokiko mozkinekin bazkaria prestatu dute 100 pertsonaren gozamenerako.
Parce que je trouve que c'est très important pour nous les restaurateurs et les cuisiniers Guretzat oso garrantzitsua da laborantzarekiko elkartasuna adieraztea. Hemen beti balore batzuk defendituak izan dira eta guk balore horiekin bat egiten dugu. Horregatik garrantzitsua iruditzen zait sostengoa adieraztea. Similaire à ce que nous on défend aussi, et je trouve important d'être bénévole et de se supporter entre nous. Bukatu berri bada ere Lurrama azokaren antolatzaileak etorkizuneko edizioi pentsatzen hasiak dira irriño bat ahoan. Bai, eta inen dauzu skup bat ere, hasiak gira 2025ekoa eta 2026ekoa prestatzen. Edo pentsaketan, hala. Arteen artean ekimena estreinako antolatu dute Baionako Mogiz Gabel kontserbatorioan, eta ikuskizunak, lantaldeak eta mintzaldiak proposatu ditu, euskal kultura hausnarketa egiteko. Gaur egun Egiazki Iparraldeko kontserbatorioan musika, dantza eta antzerkia agertuak dira eta euskararekin harremana bultzatu nahi dugu eta dinamika on bat hasi da hor azken momentu hauetan, azken urte hauetan, eta beraz helburua da transmisioarekin lotuak diren gai guziak aztertzea. Eta hain zuzen, dantzaren transmisioa izan dute hizketa gai nagusietako bat, zehazki euskal dantza gazteenei nola transmititu daitekeen. Oro har, Lapurdi Baxi Nafarroa eta Zuberoan dantza egoera onean dela ondorioztatu dute. 60 dantzatale baitira hemen iparraldean ari direnak aste guziz transmititzen eskual dantza, beraz hori pundu oso baikorra eta hainbat harrigarria, horako dinamika izan dadin. Ikusten da badela interesa eta bada hau jaintzere taldeetan, beraz, ikusten da ere transmisioak segitzen duela. Biziki garrantzitsua da transmisio horretan gazteek jokatzen duten papera, haiek baitira usu txikienei erakusten dietenak. Hori da berezia hemen gaztek dutela eskutan hartzen hori, dantzarkarteak gaztek dituztela kudeatzen eta hori indak handia da, gero behar ditugu bai lagundu. Euskal Kultura Erakundearen datuen arabera, 200 pertsona inguru ari dira aktiboki dantzaren transmisio lanean, iparraldeko 3500 dantzarien artean. Horiei tresnak emateko egin ahalak egin behar dituztela finkatu dute. Guri ere ekartzamentoaz tresna batzu, gauza batzu aldatzea ere, ez da ohartzen gira ere batzutan ez direla martxan eta beraz gauza berri batzu proposatu behar ditugula. Hala galdera hori da, ea pedagogia mankomun bat edo bederen oinarri berdintsuak sortzen alditugunez, ondoko erronka hori izanen da, bermaditen elementu berdintsuetan eta zentzua duten elementuetan transmisio gen segurtatzeko. Baina halaber, konten izateko arrazoiak badirela onartu dute erakundetako ordezkariek. Adibidez, herritarrek sostengo erakusten diotelako dantzari. Eta ikusten dugu adibidez gaur egun libertimenduekin bada dantza initz ere, badira kabalkadak, badira ikusgarriak ere sortzen direna berri. Adibidez 50 urteak, hor bat ziren burgaintzen 25 urteak ere, eta ikusten ere badela enbeia horren horatzea eta ikusgarri bat egitea erakusteko ara, guk 50 urte betetzen dugu eta bada horren enbeia ere. Erronka nagusia orain, egindako gogoetak dantza taldei helaraztea izango da. Biarritzeek bere lehen bestak ospatu berri ditu. Iraganean San Martin besta zena, hiriko patroiaren omenez, aurten auzo guztietara zabaldu dute. Eguraldi bikainarekin 60 gora ekintza antolatu dituzte. Ekitaldi nagusia baina azken egunerako utzi dute, ezpata dantza. 2014ean ezpata dantza sortu genuenean, ideia zen, pixkat jendeari horretaraztea San Martin direla miarritzeko egiazko bestak. Eta jaztik aurrera, herriko etxetik jakin genuen, nahi zutela berriro martxan bestak jarri. Euskal elementuak oinarri hartuta, simbolo eta esanaiez betetako hitzordua muntatu dute. Gure ezpata dantza noski Euskal Herriko ezpata dantzen oinarrian egin dugu, baita hemen ditugun simbolo propioak. Eta horietako bat hartza da. Zulino bat eginen dugu karriketan zehar, Gardu Midi antzokiaren aurrera, eta han eraikitzen dugu azken hartzaren arpea, simbolikoki, eta hartza sartzen da bere arpean. Beraz neguaren iragaitea simbolitzatzen dugu. San Martin hartzak ere hitz batzuk utzi nahi izan ditu Jostakin, asteetako lozorroan murgildu baitzin. Parte hartzen dut hemen eskatu dutelakotz laguntzea, eta
plazerekin, zenta nola beti danik dantzaria izan nahi zen, beti plazer da. Eta plazerez ibili dituzte dantzariek ere Biarritzeko karrikak. Ezpata dantzaren irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa, baina lasai ez dugu eta hartza bezala hibernatuko. Bihar itzuliko gara betiko orduan ETV baten. Ordura arte ongi segi!